balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean. Arratsaldeon denoi, eskerrik asko euskararen eguna ospatzera gurekin etortzeagatik. Gaur egun berezia da Euskal Herriarentzat, gure hizkuntzaren eguna ospatzen dugulako. Euskara zaindu egin behar dugu, ez dugulako galtzorik nahi. Horretarako bildu gara gaur gu hemen festa eginez euskarari indarra emateko. Bide batez euskaraldia ekimenaren barne ikasi ditugun hainbat ohiturarekin jarraitzeko gonbitea egiten dugu. Festa alaitzeko modu bat abestea dugu, eta horretarako ze hobeto gure irakasleak baino. Hauek prestatu duten abestia zuetako askorentzat oso ezaguna izango da. Beraz, lotsak utzi eta abestu zuek ere. Zuek entzuteko irrikitan gaude, zuekin itoitzen txantxangorria.
gauza txikien.
eta gure zabalkeriz ez da igurtzi botatzen. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskera askatzeko orain dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara,
martxo bat. Abestia bukatutakoan, 6. mailakoa guztiak jasoko dugu eta testuak gelatara joango zarate. Eskerrik asko tortzatik eta datorren urterarte. Zorionak Daniel eta Ani! Naia